Kaixo lagunok! Gaur zazpientzumean ipuina kontatuko dizuegu, espero gustatzea. Behin batean omen ziren 7 antxume, beren ama hautzarekin bizi zirenak. Amak familia mantendu behar izaten zuen eta horregatik egunero goizean goiz irteten zuten etxetik lanera joateko. Baina han inguruan otso handi gaizto bat ere bizi zen eta har beldurtuta zituen 7 antxumeen etxekoak. Egun batean, lanera joan aurretik hala esan zien ama bere antxumei. Umeak, ni lanera noa, ni kanpoan nagoen bitartean ez irekiatea inori, baina inori ere ez. Otsoa hemen inguruan dabil eta jan egin nahiko zaituzte. Ai ama, zer beldurra, ez diogu inori atea zabalduko, esan zuten 7 antxumeek batera. 7 antxumeek bekerekika. Hone entzunez, lasaiago joan zen ama hauntza lanera. Baina otsoa zebilen zelatan. Zuhaitz baten atzean eskutu zen ama hauntza bazioala ikusi zuenean hala esan zuen bere golkorako. Ama badoa, antxumeak bakarrik daude. Etxean eta nik dena jango ditut. Ja, ja, ja. Otsoa 7 antxumeen etxera joan zen eta atea jo zuen. Dan. Nor da galdetu zuten 7 antxumeek batera 7 antxumeek beldurtuta. Ama naiz, zabaldu atea, esan zuen otsoa. 7 antxumeek isili geratu zinen ama ote zen edo ez ote zen zalantzatan. Baina antxume txikiena oso argia zen eta hala esan zion. Gezurra, zuen zara ama, gure ama ahots fina eta gozoa dauka eta zuk lakarra, alde mendik. Haserre alde egin zuen handik otsoak, eta pixka batean pentsatu ondoren esan zuen. Badakit, arrautzak jango ditut, ahotsa fintzeko. Arrautzaren zuringoa oso omen da horretarako. Hala joan zen pilategi batera eta 3 dozena arrautza irintzi zituen. Orain ahots fina eta gozoa zuen otsoak. Berriz joan zen antxumeen etxera. Dan, jo zuen atea. Nor da, galdetu zuten 7 antxumeek batera 7 antxumeek ikaratuta. Ama nahi, zabaldu atea, esan zuen otsoak ahots gozoaz. Antxumeak zalantzatan geratu ziren berriz ere zer egin jakin gabe, baina antxume txikienak hitz egin zuen berriro. Ea, erakutsi hanka bat ate azpitik. Eta otsoak hanka erakutsi zuenean hala esan zion antxume txikiak. Gezurra, zuen zera ama, gure amak hanka zuriak ditu eta zurea beltza da. Alde mendik. Gero eta sarreago zegoen otsoa orain ere igari egin zioten nor zen. Orduan ideia bat izan zuen. Badakit, joango naiz errotara eta hartuko dut irina eta hankak irinetan sartuko ditut zuria jarri arte. Ja, 7 antxume txoro oiek ederki engainatuko ditut, eta halaxe egin zuen. Gero hanka zuri zituela berriro joan zen 7 antxumen etxera. Dan, jo zuten atean. Nur da, galdetu zuten 7 antxumeek batera 7 antxumek izututa. Ama naiz, zabaldu atea, esan zuen otsoak. Ea erakutsi guzu hanka bat, esan zion antxume txiki, ausartak. Eta otsoak hanka erakutsi zienean zuria zela
ikusi zuten 7 antxumek eta atea zabaldu zioten Otsoari ama zelakoan. Otsoa etxera sartu zen eta kris-kraus antxumean jan zituen. Baina antxume txiki ausarta oso bizkor ibili zen eta erloju handi baten barruan ezkutatu zen. Otso gaiztoak ez zuen ikusi eta antxume txikia salbatu egin zen. Ama etxera etorri zenean bere antxumeak ez zeudela han ikusi zuen. Eta negarriz hasi zen. Ai, nire antxumetxoak, nire ume gaixoa. Otsoak ume guztia jan dizkit, baina orduan antxume txiki ausarta erloju barrutik atera zen. Ama, ni hemen nago, ni ez nau otsoa jan. Eta antxume txikiak zer gertatu zen esan zion amari. Ama oso haserre jarri zen eta guraize handi batzuk jostorratza eta aria hartu zituen. Goazen otso gaizto horren bila, esan zuen kopetila ilun jarrita. Antzumea eta bere ama otsoaren bila abiatu ziren, baina ezin zuten aurkitu. Orduan, zurrunga hotz batzuk entzun zituzten. Zrrun, grrr, krun, zrrun, krun. Ama, zurrunga horiek otsoarenak dira, esan zuen antzumetxo ausarta. Hala belarriak erne jarri eta zurrunga hotz haiek zetozten lekurantz joan ziren. Gero eta hurbilago entzuten zituzten. Azkenean han ikusi zuten otsoa arreka ertzean luze etzanda. Tripa bapo bete ondoren lo kuluska egiten ari zen zurrunga hotz galanta ateraz. Zurrun, grrr, krun, zrrun, krun. Ama hartu zituen guraizeak handiak eta rirrau tripa zabaldu zion otsoari. Tripa barrutik antzumeak atera ziren pozik. Ama, zer poza esan zuten eta musu handi bana eman zioten amari. Amak errekatik harri handiak ekartzeko esan zien antzumei. Gero otsoaren tripa barruan sartu zituen harriak eta esnatzeko kontuz josi zion tripa jostorratza eta hariarekin. Orain ezkututa gaitezen umeak, esan zien 7 antzumei. Otsoa esnatu zenean ondo ezik sentitu zen. Ai, hau tripako mina, antxume gehiegi jandut, pixka bat edango dut. Eta erreka ertzean ura edatera makurtu zenean tripa barruan zituen harrien pisuarekin plaus erori zen uretara eta antzeito zen otsoa gaiztoa. 7 antzumeak eta hauntz amak dena ikusi zuten bere eskutalekutik, gero etxera joan ziren pospozik eta handik aurrera lasai eta bakean bizi izan ziren. Ala bazan, eta ez bazan, zara dadila bala bazan eta atera dadila egintzako plazan.